irakurketak, zinea, eta olako, movida kultural horiek plastikoa dianak, niretzat, ez dakit ezinbesteko da, historia montatzeko. Kalian ikusten dekenarekin ere, ikusten dek diseinua dagoela eta ona da nien sensibilitatea martxan jartzen dek, eta claro, komikiak gaur egun autobusian egiten du viaje bat. Entzun da, 20 minututan, zehapodo dikizketa nahi diena, gehi elkarrizketa pribatuak, komiki bateako eman. Gure kuadrilan bazitxon, bio-hiru marrazkilari baginala gure gelan, eta egiten genizkin karta jokuak ziklisten karikaturak. Eta holako jokurik ez dezeko ez dakoak gordeta inon? Hoi, absolutamente, Tutanjamonen urde ezpiko pienzio. Dek, etzegit. Eta duela gutxi batekin izketan, igordetzal dituk haiek. Ez da nik. Claro, nire ama esateziaken etorri guen eta dana garbik eta inbertzale hemen eta ta. Harrika, suizitatu zizkin, ez behiotik bera botatzen da ziklista guztik. Beti aldabenean libreta bat izate. Guk hitzaldi batzuk ematen genizkin adibidez, Asisko eta Kike Agunarrizekin, ez? Eta hor nik konzeptu bat lantzen nien hor hitzalak, atxekin. Hitzak ematen duen hitzala huen. Eta azken zeinan dek hitzakin, ze esaten nahi gehan ere ohartzeaz, fonetikoki, eta hitzak ere, posibilidadale disekzio bat egitea, arkeologia bat egitea, hitzaren bigarren adiera, hirugarren adierakin ere jokatzea, batez ere konfusionismoa sortzen duten hitz horiek erabiltzea, zentzu ez egokian, hitzak deskontestualizatzea, eta kontestu batetik beste arrotza den kontestu batea sartu eta berze efektu lortzen du nor. Txortadizoa, Alufirin, Patroximel, Zikibrillo, Alu Triste, Kapitania. Alu Triste. Oitek, geniala dek, oi. Zorro Ximel. Beste bat, Alu Konbota. Ziriatra. Zirilla sortzeo, sartu da gerian, zirilla sortzeo ziriatra. Oidek espertoa ziro. Txotxologoa ere bai, txotxa egiteko, Txotxa egiteko. Eta lurralde batzuk, alako hartun geografikoa dakana Alu biztan, Zakilandia, eta olako...